euskaldun bat etorri zai, ipinitzeko bertsua, deklaratuaz haren etxian gertatu diran kasua. Danak ez dira erresak baina, esango ditut batzua, argitasuna ematen bali gure jauna morozua. Hogeita 10 urte daukazki, orainik franko gazia, eta Andria ikutxiago hau biziko dut kristia. Arniri egin dizkidan gauza, esatekoak ez dira, txurreo batek engainatuta eraman dite maztia. Bihar bezala funtzionatzen ez dago erresparrika, lau urte pasa alkarrekin da ez leku izan aurrika. Alegin egin faltan ez dauka, kontzientzia zorrika, orain Parisen txurruak sartzen han omen da bikarrika. Txurreruaren latzen zilua, da asko irabazteko, horrek behin ez du egiten, mantendu eta jazteko. Andriarekin alkargartuta, ni modu hontan usteko, bi kristau besto nahikuak dira, azter guztiak nasteko. Ni emaztiak utzi ninduen, estadu triste batia, beste batekin alde gintzidan, han bat guretzat kalkia. Txurruak bainez ederki dabil, diruak gaitu artia, zer esan bihar, oten bitneri, osa batera joakia. Txurrero hori zer gizona den, sinistu entzun deguna, lan egiteko gogua falta